Otsaiako 21 ditu gaur, asteazkena da, asteragoaz, kontzezko albiste. Laura Perez alderditik kanporatu dute. Ahal duguko berme batzordearen arabera alderdiaren kode etikoa, estatutuak eta barne araudiak larriki urratu ditu parlamentariak. Laukoak hondakinen lege proiektuan lortutako adostasuna nabarmendu du. Guztira 13 zuzenketa aurkeztu dituzte. Nafarroako soldata arrakala estatuko handiena dela salatu du Labek. Nafarroan emakumeek gizonek baino 8.164 euro gutxiago irabazten dute. Iruñako udalaren energia operadorea 2019rako prest egonen da. Ostiral honetan aurkeztuko da Nafarroako klima aldaketara egokitzeko LAF-NADAPNA proiektu europarra. Polemikaren ostean bertan bera utzi dute La Fuga Trail lasterketa, bakearen adiskidetasunaren eta bizikidetzaren aldeko proba zela esan dute antolatzaileek. 10 gizon atxilotu dituzte Nafarroan emakumeen aurkako indarkeria leporatuta. Herrigora ekimenaren uztaberria kanpaina martxorako prest egonen da. Gaur abiatuko da irrizikloa Joseba Usabiaga eta Iñaki Santosen Ni alazu lanarekin, arratsaldeko 8:00 Nafarroako antzerki eskolan. Politika kontuekin hasiko dugu asteazken honetako albistegia. Laura Perez alderditik kanporatu dute. Alduko berme batzordearen arabera alderdiaren kode etikoak, estatutuak eta barne araudiak larriki urratu ditu parlamentaria. Carlos Couso bere aldetik esatu ez dutela Laura Perez kanporatuko. Nafarroako alduko berme batzordeak ez ditu aintzat hartu Laura Perezen alegazioak eta alderditik kanporatu du. 14 orrialdeko ebazpenean berme batzordeak ondorioztatu du parlamentari lana ez duela behar bezala bete eta alderdiaren irizpideetatik bere kasa ibilitik. Berehala alderdia uztera dei egin diote, erabaki horrekin badirurik gero eta urrunago dagoela alderdi barruan sorturen arrakala konpontzea. Parlamentuko taldeko eledun eta sektore kritikoko kide Carlos Couso aurreratu du ez dutela Perez legebiltzartaldetik kanporatuko. Atzo arratsaldean Dani López antolamendu idazkariak zuzendaritzako beste hiru kiderekin batera argi utzi zuen Laura Perez jada erakundetik kanpo dagoela eta ez dezala haren izenean hitz egin. Perezen egoera atzera ezina bada ere, Carlos Couso, Ruben Velasco eta Fanny Carrilloren egoera bideratu daitekela uste du Dani Lópezek. Dena den, euren buruaren gain utzi nahi izan du horren ardura. Alderdiari borondate ona adierazi eta parlamentariak ta uzteko eskatu die hirurei. Eta alduguren krisiak gorabera laukoak hondakinen lege proiektua lortutako adostasuna nabarmendu du. Guztira 13 zuzenketa aurkeztu dituzte. Egindako 13 zuzenketa hauek erakusten dute gobernua sostengatzen duen laukoak elkarrekin lana egiteko ahalmena duela eta parlamentuko akordioak erdiesten jarraitzen dutela. Alderdi baten barnean dagoen krisiak beraz ez du eraginik izan hondakinen lege proiektua adosteko orduan. Halaxe adierazi du Nahialde Geroa Baiko landa garapen ingurumen eta toki administrazioko bozeramaileak. Adierazpen aurrek prentsaurrekoan egin ditu Uhaldek, EH Bilduko bozeramaile Adolfo Araiz, alduguko Ruben Velasco eta ezkerrako Jose Miguel Nuinekin batera, non elkarrekin aurkeztu dituzten hondakinen lege proposamenari egindako 13 zuzenketak. Uhaldek azpimarratu du laukoak egindako zuzenketek aurretik aurkeztutako eta oraindik eztabaidatzen dauden testua hobetzen duela. Geroa Baiko bozeramaileak gogorarazi du datorren hamarkadan hondakin bilketan 160%-era iristeko asmoa. EH Bilduko Adolfo Araizek beraldetik nabarmendu du Nafarroan ez dela inoiz gisa horretako legerik izan. Bai, eskerrik asko laburbilduta, unek izandakoaz gain, nik azpimarratuko nahi nituzke emendakinetan sartu ditugun edo eman ditugun aldaketa batzuk, batez ere eta gero pendiente dagoen oraindik eztabaida bat, eta printzipioz eta lotuta dago, oso lotuta dago UPNek eta PPek eta PSNek neurri batean egiten duten kritika orokor batean eta da zuzen ere sortuko den ente berri bat
hondakinen kudeaketarako sortuko den ente berri bat, orain arte patzuergoa deitzen zen, ez da berri bat, baizik eta aldatzen da bi zentzutan, bata funtzioa, hemendik aurrera izango duen funtziorik importanteena edo nagusiena izango da koordinazioa, eta helburu batean, eta helburu hori da toki entitate guztiak parte hartzea, Iruñerriko mankomunitatea ere, entitate berri horretan. Eta gero, bestaldetik koordinazioa baldin bada bere lana mantendu eta errespetatuko dira toki eta kasu honetan mankomunitateak dituzten ahalmen edo konpetentzia guztiak. Gero bestaldetik planteatzen dira ere helburu bereziak eta oso ambiziozoak izango direnak oreka alorrean edo sektorean berrerabiltzeko biltzen diren hondakinak. Hor, nik uste dut, estatu mailan izango den segurazki legerik aurrerakoena. Gero, azpimarratu nahiko nuke ere, sortzen dira, sortuko den hondakin fondo horretatik, emango zaio lehentasuna edo sortuko da ere generazio edo hondakinak sortzeagatik ordainketa hori sartuko da inzentibo gisa eta fondo horretatik baloratuko da aspektu hura. Eta gero, gordailu itzulketa eta berrerabiltzen sistema, ezaguna den sistema hori, finkatzen zaio edo nolabait neurtzen zaio gobernuari eta estutzen zaio gobernuari alde batetik epeak, konpromesua egin beharko dela, esperientziak egin beharko direla, eta batez ere epe bat markatzen zaio erabakitzeko implantatuko den ala ez, nola implantatuko den, eta mantentzen da, osagarri izango dela momentu honetan ECOENBSek duen sistemarekin. Eta laugarrena, nik uste dut berria dela eta interesgarria izan daitekela, orain azpiegiturak dituzten udalerriendako eta hemendik aurrera azpiegitura berriak onartuko dituzten udalerri horiendako sortuko den indemnizazio edo konpentsazio sistema bat. Hori nik uste dut oso interesgarria dela eta ikusi beharko da, azken finean udalerri horiek dituzten kargak sistema orokorrak konpentsazio ematen diela. Ahalduguko Ruben Belaskok aldiz lege proposamena oso aurrerakoia dela nabarmendu du eta bide beretik jo du Ezkerrako Jose Miguel Nuñek balorazio positiboa eginez aurkeztutako lege proiektuari. Eta gaur soldata berdintasunaren nazioarteko eguna Nafarroako soldata arrakala estatuko handiena dela salatu du Labek. Emakume gizonezkoek baino 8.164 euro gutxiago irabazten dute. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko eguna gaur eta ugari dira emakumeen eta gizonezkoen soldata arrakala salatu dutenak. Labeko emakume afiliatuak Nafarroako zen enpresaburuen elkartearen egoitza parean elkartu ziren atzo goizean Iruñan. Patronalari soldata arrakalaren inguruko azterketa bat egiteko eskatu zioten eta Nafarroako emakume langileek bizi duten egoera salatu zuten. Hego Euskal Herrian emakume batek bataz beste gizon batek baino 7.680 euro gutxiago irabazten du. Nafarroaren kasuan ordea aldea handiagoa da. 8.164 eurokoa Espainiako Estatistika Institutuaren arabera. Labek azaldu duenez, Nafarroak Espainiako Estatuko soldata arrakalarik handiena du eta Europako batasuneko bataz bestekotik gora dago. Eurostaten arabera arrakala 13,9 da Hego Euskal Herrian, 18 Nafarroan eta 16,3 Europar batasunan. Labek salatu du erakundeak oso urrun dabiltzala aipatzen duten berdintasuna lortzetik. Soldata arrakala kroniko bihurtu dela adierazi du eta horrek berdintasun politika publikoen porrota erakusten duela. Hala ere, sindikatuko Iruñerria Pirineoak eskualdeko arduradun Rosa Iriartek esan du arrakala ez dela lan eremuan gertatzen den diskriminazio bakarra, argiena den arren. Horregatik, bazterketa hori aztertzeko eskatu dia administrazio publikoari eta zen patronalari. Zeni, berdintasuna sustatzea bere agendaren erdigunean kokatzeko ere exigitu dio. Ordezkaritza sindikala duten hainbat enpresatan ere soldata arrakalaren azterketa egin dezatela eskatuko dute. Egungo egoerari aurre egiteko kalera irtzen beharra defendatu du sindikatuak eta horregatik dei egin du hurrengo martxoaren 8ko manifestazioetan parte hartzera. Iruñako
Iruñeko udalaren energia operadorea 2019-erako prest egonen da. Sozietateak elektrizitate berriztagarri hornituko ditu eraikin publikoak, kaleko argiteria eta pobrezia energetiko egoeran dauden familiak. Independentzia energetikoa sustatu nahi du Iruñeko udalak. Horretarako 2019ko urtarrilean martxan jarriko dute Iruñeko energia operadorea. Hiri ekologia eta mugikortasuneko zinegotzi Armando Kuenkak aurkeztu zuen proiektu atzo. Martxoan eztabaidatuko dute auzia osoko bilkuran eta une horretatik aurrera hasiko da alegazioak aurkezteko epea. Enpresa sortzeko behin betiko onespena uda baino lehen helduko litzateke eta horren ostean kudeatzaile bat kontratatuko luke udalak. Pobrezia energetikoari aurre egiteko ere balioko duela nabarmendu zuen atzo Kuenkak egindako aurkezpenean. Beharrak dituzten familia horiek elektrizitatez hornituko ditu operadore publikoak eta horrez gainera eraikin publikoetako neizkaletako argiztapenaz ere arduratuko da. Albiste gehiago utzi dizkigu asteazken honek, ostiral honetan aurkeztuko da Nafarroako klima aldaketara egokitzeko Life Adapta proiektu europarra. Ostiral honetan otsailaren 23an klima aldaketara egokitzeko Life Adapta proiektu europarraren aurkezpena egingo da Iruñako planetarioan Life Europak eskualde autonomo batean abiatzen duen lehenengoa eta foru komunitatea klima aldaketarako egokitzapenean aitzindari bilakatzen duena. Ekitaldia goizoko 10:00 aurrera ospatuko da, esan bezala, Iruñeko planetarioan Isabel Elizalde landa garapeneko toki administrazioko eta ingurumeneko kontseilariaren eskutik, zeinak proiektua aldaketa klimatikoaren bide horriaren baitan kokatuko duen. Horren ondotik, Gaztela-Mantxako Unibertsitateko ekologiako katedraduna eta aldaketa klimatikoaren inguruko adituen gobernuarteko panela osatzen duen Jose Manuel Morenoren txanda izango da eta klimara egokitzea ekintza goiztiarraren onurak gaia jorratuko du. Gero, mahai inguru bat ospatuko da proiektuaren eduki eta xehetasunak azaltzeko. Ingurumen eta lurralde antolamenduko zuzendari nagusi den Eba Garziaren eskutik egingo da mintegiaren itxiera. Eta sare sozialetan izandako polemikaren ostean La Fuga Trail lasterketa bertan behera gelditu da. Bakearen adiskidetasunaren eta bizikidetzaren aldeko proba zela esan dute antolatzaileek. Bertan bera utzi dute La Fuga Trail lasterketan Nafarroako askotariko agente sozial, politiko eta instituzionalekin bildu eta gero, bakearen adiskidetasunaren eta bizikidetzaren baloreak bultzatu nahi zituen antolatzaileen esanetan. Baina polemika sortu zen sare sozialetan laguntzaileen artean, Espainiako Armadaren logoa azaltzen zelako. IESaren ibilbidearen ahalik eta antza gehien zuen bidea osatu nahi zuten eta hori dela kausa eskatu zioten baimena armadari presondegi barrutik atera ahal izateko. Trukean, haren logotipoak jarri behar izan zituzten. Gauzak horrela zenbait ilputxo komunikatibo gaizki neurtu zituztela onartu dute antolatzaileek, izan ere, uste zuten memoriaren aldeko ekitaldi gisa hartua izanen zela. Eskerrak eman nahi dizkiete kolaboratzaile eta patrozinatzaileei eta bertan behera uzteko erabaki alde bakartasunez hartu dutela adierazi dute. Bestalde, izen emana zuten 800 parte hartzaileei dirua bueltatuko dietela ziurtatu dute. 10 gizon atxilotu dituzte Nafarroan emakumeen aurkako indarkeria leporatuta. Urtea hasi zenetik 52 dira emakumeen aurkako indarkeriagatik atxilotutako gizonezkoak. Foruzaingoak 10 gizon atxilotu ditu azken egunotan Nafarroan emakumeen aurkako indarkeriarekin zerikusia duten delituak egotzita, Murtxanten, Antxoainen, Altsasun, Kaparroson, Iruñan eta Baltierran. Ohar batean jakinarazi duten ez atestatuak dagokien epaitegien esku utzi ditu. Azken atxiloketa horiek kontuan izanik foruzaingoak 52 gizon atxilotu ditu urte hasi zenetik emakumearen aurkako delituak leporatuta. Tuterako agenteek 15 urteko mutiko bat atxilotu zuten Murtxanten, ama mehatxatzea bultzatzea eta iraintzea leporatuta. Ondorioz, adin txikikoa gizarte zerbitzuen esku gelditu da. Udalerri berean beste 2 gizonezko atxilotu dituzte urruntze agindua eta biktimarekin komunikatzeko debeko urratzea leporatuta. Bata jatorriz atzerritarra den 32 urteko Kastejonko bizilaguna, bestea delitu antzekoengatik aurrekariak dituen 39 urteko Murtxanteko bizilaguna.
Antxoainen 35 urteko bizilagun bat atxilotu dute liskar baten baitan bere emaztea kolpatzea leporatuta. Altsasun ostera eztabaida batean parte hartzen ari ziren 4 pertsona identifikatu zituzten foruzainek eta orduan konturatu ziren horietako batek liskarrean nahasitako neska batengatik urruntzeko agindua zuela. Horren ondorioz atxilotu egin zuten. Kaparroson 35 urteko bizilagun bat atxilotu zuten Tafallako polizietxeko foruzainek bikotekideari buruan kolpea ematea leporatuta. Iruñan Burlatako 34 urteko gizonezko bat atxilotu dute identitatea usurpatzea eta delitu bat simulatzea egotzita. Izan ere urruntze agindua eta berarekin komunikatzeko debekoa zuen lagun baten bikotekide ohi bezala aurkeztu zuen bere burua. Nafarroako hiriburuan bertan 39 urteko beste gizonezko bat atxilotu dute bere bikotekide ohiarengatik eta haren alabengandik urruntzeko agindua urratzeagatik. Eta azkenik Baltierran 32 urteko bizilagun bat atxilotu zuten kautelazko neurriak urratzea, agintaritzaren aurkako atentatua egitea eta agenteei erresistentzia egitea egotzita. Udalerri horretan bertan Tuterako foruzaineko 54 urteko bizilagun bat atxilotu zuten bere emazteari eraso egiteagatik. Eta herri gora ekimenaren Uztaberria kanpaina martxorako prest. Martxoaren 6tik 20 oliba olio Virginia extra eta kontserba sortak eskatu ahal izanen dira euskaraz etiketatuta eta ekoizlearen jatorrizko prezioan. Iazko udaberrian Nafarroa hegoaldeko uzta 6.000 etxetara banatu zen, aurreko urtean baino 20 gehiago. Uztaberria kanpainan 26.800 litro olio eta 208.000 ontzi kontserba banatu ziren Euskal Herriaren luze zabalean. Nafar hegoaldeko uzta eskutik eskura kanpainaren 5. edizioaren atarian atzera begiratu nahi izan dute sustatzaileek urteotan lortutakoari erreparatzeko bideo berri baten bidez. Eta gaur asteazkena abiatuko da irrizikloa Joseba Usanbiaga eta Iñaki Santosen Nialazu antzezlanarekin. Arratsaldeko 8etan izanen da Nafarroako antzerki eskolan. Irrizikloa gaur abiatuko da Nafarroako antzerki eskolan Joseba Usanbiaga eta Iñaki Santosekin. Iruñeko udalaren euskarazko umore zikloko lehenengo itzordua da eta Nialazu antzezlanak eragingo ditu lehenbiziko irriak. Emanaldia arratsaldeko 8etan hasiko da eta sarrerak 3 euroan eros daitezke. Gainera, ziklo osoa ikusteko abonamenduak daude 13 euroren truke. Asteazkeneko antzezlanak psikiatriko baten musika aretora eramango ditu ikusleak. Taula gainean musikari bat eta musika zerotuta dagoen pertsona bat zeinarentzat terapia egokia aurkitu behar baita duen arazoa gainditu dezan. Iñaki Santos Inigo izeneko psikiatra musikaria izango da eta haren teklatuaren laguntzaz saiatuko da bere burua Jon Bonen abeslaritzat duen Joseba Usanbiaga sendatzen. Kontua da, abestiz gaixoa eta bere buru sano omen dagoena banatzen dituen lerroa gero eta lausoago bihurtuko dela. Antzezlaz musikatu hau Donostiako 2017ko Poltsiko antzerkiaren jaialdiko 7. edizioko txapeldun orde izan zen. Lehen aste honetan irrizikloak saio gehigarri bat izango du ostiralean Kondestable Zibi Boxean. Irakasle, idazle, monologista, irlandar, euskaliztun, musikari eta abeslari Barry Manleyren eskutik. Manleyk From Cork to Kortezubi lanarekin emango die atsegin ikuslei. Kasu horretan, emanaldia arratsaldeko 7:30 hasiko da eta sarrera doan izango da. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zeuden ikustera. Zerua oso lainotsu edo estalita egongo da. Arratsaldean hodeiak gutxitu egingo dira bereziki Nafarroan. Goizean prezipitazio txiki egingo du, arratsaldean atertzera egingo du. Elurkota 900.000 metrora egongo da eta jeisten joango da arratsaldean 500-600 metrora kokatu arte. Ipar-ipar ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura gutxi edo nahikoa jaitsiko da. Azken ordutan zenbait tokitan izotz txikia egingo du. Ostegunean zeruan nahiko lainotsu egongo da. Tarteka oso lainotsu, ipar-ipar ekialdeko haize ahula ibiliko da tarte biziekin eta bolada gogorren batekin. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira.
izoz txiki egingo du zenbait tokitan handia. Otsailak 21 gaur asteazkenak goazen egunak utzi dizkigun albisten errepasoa egitela titularrekin. Laura Perez alderditik kanporatu dute. Ahal Duguko Berme Batzordearen arabera alderdiaren kode etikoa, estatutuak eta barne araudiak larriki urratu ditu parlamentariak. Laukoak hondakinen lege proiektuan lortutako adostasuna nabarmendu du. Guztira 13 zuzenketa aurkeztu dituzte. Nafarroako soldata arrakala estatuko handiena dela salatu du Labek. Nafarroan emakumeek gizonek baino 8.164 euro gutxiago irabazten dute. Iruñako udalaren energia operadorea 2019rako prest egonen da. Ostiral honetan aurkeztuko da Nafarroako klima aldaketara egokitzeko LAF-NADAPNA proiektu europarra. Polemikaren ostean bertan bera utzi dute La Fuga Trail lasterketa, bakearen, adiskidetasunaren eta bizikidetzaren aldeko proba zela esan dute antolatzaileek. 10 gizon atxilotu dituzte Nafarroan emakumeen aurkako indarkeria leporatuta. Herrigora ekimenaren uztaberria kanpaina martxorako prest egonen da. Gaur abiatuko da irrizikloa Joseba Usabiaga eta Iñaki Santosen Ni alazu lanarekin, arratsaldeko 8 Nafarroako antzerki eskolan. Eta hau izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, 1000 esker zuen arretatik eta asteazkenean. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.